zaielako. Gaur Petronor enpresak inbertsio handi bat egingo duela iragarri du, azken 4 urteetako handiena. Muskizen dagoen plantan 22 milioi euro inguru inbertituko ditu. Zertarako erabiliko du diru hori guztia, Andrea Arrizabalaga? Petrolioaren fintzea hobetzeko erabiliko dute eta hain zuzen horretarako behar diren 2 motorrak aldatuko dituzte. Horrek 2 ondorio nagusi izango ditu. Alde batetik azken 2 urteetan galerak izan ostean, ekoizpen gastuak murriztu egingo dituzte, eraginkortasun energetikoa hobetuz eta aldi berean eraginkortasun horrek karbono dioxidoaren emisioak ere gutxitu egingo ditu, 80.000 tona gutxiago urtean hain zuzen. Horregatik esan dute azken 4 urteetan egin duten ingurumenaren aldeko inbertsiorik garrantzitsuena. Inbertsioa Petronorren bizkarrezurrean egingo dute. Petrolio gordina findu ahal izateko erabiltzen diren motorrak aldatuko dituzte. Lurruna baztertu eta elektrikoak izango dira. Makinak azkenengo teknologia jartzen ditugu, orduen beraien eraginkortasuna izango da, gastatuko dutela justu behar dutena gastatu, eta beren ziurtasuna eta beren operazioa askoz ziurrago izatea. Era horretan, eraginkortasun energetikoa askoz handiagoa izango da. 36.000 tona fuela aurreztuko dituzte hobekuntza horri esker, eta kostuak jaistea ezinbestekoa da lehiakorrak izateko. Are gehiago, Petronor galerak izan baititu azken 2 urteetan. Baina horretaz aparte, eraginkortasun energetikoak kutsadura ere jaitsiko du nabarmen. Orduen zuzenean efizientzia energetikoan duen eragina da, urtero 80.000 CO2 tona gutxiago itzulituko direla atmosferara. Inbertsioa osotara 22 milioi eta 800.000 eurokoa izango da. Inoiz baino antxoa gehiago dago Bizkaiko golkoan, behin asti teknologi zentroa duela ia 30 urte